Kaixo, Bueno, ni maile naiz, 20 urte ditut, santutxukoa naiz. Ane Dugaza naiz, Uribarri auzokoa eta 20 urte ditut. Mai Urkijo naiz, Bilbotarra naiz, eta 4 urte hartu dut parte Arrapasanken, Mai Gutierrezekin batera. Eta bertan ezagutu genuen Ane Zugaza. Ane Zugazarekin harreman oso polita sortu genuen. Baina ez genuen ikuskizun baten elkarrekin abestu Arrapasankek proposatu zigun arte. 4 urte hoien ostean, ja ezin genuen ez gehiagotan parte hartu, Arrapasanken lantaldean sartu ginen. Hortik aurrera izan dugu suerte handia eta elkarrekin lan egiteko aukera izan dugu, leku ezberdinetan jotzen, Arrapasankerako egitasmoak prestatzen. Abestiak sortzen, tutorialak egiten, begirale moduan. Ikuskizunak egin ditugu, abestiak, Arrapasankeko abestia, hori grabatu, bideoklipa egin dena. Eskolaz eskola Arrapasanki buruzko informazioa ematen, eta bar. Euskerak prozesu guzti honetan guretzat eduki du paper oso garrantzitsua. Alde batetik bitartekaria izan da gure harremanean. Elkarra ezagutu genuenean euskeraz izan zen, euskera sustatzeko lehiaketa batean. Eta gainera Arrapasank euskara bermatzeko eta euskararen aldeko proiektua denez eta dena, hortara joan ginen topera. Eta azkenik, gure lanak ere gaur egun euskara bera du helburu, ezta? Eta horrek erakutsi diguna da, euskaraz hainbat gauza egin daitezkela. Euskaraz lan egin daiteke. Euskeraz ere musika egin daiteke. Euskaraz ere disfrutatu daiteke.